Euskal gizarteak eta instituzioek behin baina gehiagotan eskatu dute sakabanaketa politikaren amaitzea, kasorik dauden presoak berehala aske uztea, askatasuna berreskuratzeko baldintzak malgutzea eta horretarako guztirako beharrezkoa da gainera espetxeetako eskumena herri honetako instituzioen esku uztea. Eskoera hori larunbateko manifestazioekin bat egiten duen herri honetako gehiengo sozial eta politikoarena da. Bilbon eta Baionan egongo den herritarren eskaeraren azpimarratzeko ildo nagusia da. Euskal Herria Bildu ere mobilizazio hoietan izango da eta bertan parte hartzeko deia egin nahi du gainera eta bertan parte hartzeko deia egin nahi die euskal herritar guzti guztiei. Ez dugu ukatzen, nola nahi ere, Frantziako gobernuan gai honetan aldaketak egon direnik, Euskal Herritik gertu dauden espetxeetara hurbildu dituztelako euskal preso asko. Ez dugu ukatzen Espainiako gobernuak gai honekiko diskurtsoa aldatu duela eta mugimendu txikiren bat ere egin duela, horreko Espainiako gobernuarekin irudikatu ere ezin genituen diskurtso batzuk entzuteko aukera izan dugu azkeneko hilabeteotan eta baita mugimendu batzuk ere, baina muturreko posizioetatik ez da gauza hundirik arindu. Ez da gutxiagorik ere, krudelkeriaz, gizatasun eta sentsibilitate faltaz eta mendekuz jantzitako diskurtsoak jarraitzen baitu. Bestelako diskurtsoa eta mugimendu txikiak ikusi ditugu, baina bide horretan beste martxa bat sartu beharra dagoela iruditzen zaigu eta premiaz sartu beharra dagoela. Euskal preso politikoek bizi duten egoera aldatzeko eta konponbiderako bestelako estenatokia eraikitzeko beste martxa bat jarri beharra dago eta guztiok inplikatu beharra daukagu mugimendu horretan eta euskal gizartearen inplikazioa ezinbestekoa izango da herri honetan behar ditugu urratxetan, eman behar ditugun urratxetan, gainerako urratxetan beharrezkoa da bezala. Duela 30 urte eta PSOEren gobernuaren eskutik indarrean jarritako sakabanaketa politikaren ondorioz egindako bidean atzera egin beharra dago eta kontrako bideariekin presoak Euskal Herrira etxera ekartzeko. Eta horretarako nola ez, ezinbestekoa da Euskal Gizartearen implikazioa, lentsako esaten nuen bezala, kalean mobilizazioarik ezpalin badago ezinezkoa da aldaketa politikoa gertatzea, Baionako eta Bilboko kaleak betetzeko deia egiten dugu zentzu horretan, bidezkoa eta premiazkoa delako Euskal Gizartearen gehiengoak eskatzen duelako gainera, eta Euskal Gizartearen gehiengoak orain baino lehen urte asko daramazkilako hori eskatzen. Beraz, Euskal Presoak etxera esanaz, amaitu nahi dut nik gaurko ekitaldiaren nire zati hau behintzat.